Ez da erreza egia esan, ez? Eta egia esan, udalak dira igual, edo udalerri mailan, ez? Nabarituko dira gehien batez eragin horiek, ez? Eta udalek asko dute egiteko, eta egia esan hemen Euskadi mailan ere, udalak proiektu asko ari dira gauzatzen, klima aldaketara egokitzeko, eta udal horien lana ere balioan jarri behar da, ez? Eta adibidez, horren adibide, gaur goizean izan gara Oñati bertan, ez? Eta bisitatu dugu natur eskola eta udalak gauzatutako proiektu bada, eta klima aldaketara egokitu den eraikin bada, ez? Eskola zahar bat, era bat eraberritu dute, naturan oinarritutako irtenbideak erabiliz, eta benetan, eraberritzen hasi aurretikan, azterketa bat egin dute, eta ikusi dute, eraikin horrek zer behar dituen, ez? Bai energi kontsumoaren aldetik, bai hondakinen kudeaketan aldetik, eta hori guztia kontuan izan da, eraberritze prozesua martxan jarri dute.